garai baten kalefasinuen arduri beukin hauen, eta goratzena, izotza hundiak eta eguraldi txarra ginen nien, goizeko ordubietan etorren azela pijaman gainien batoi hundi bat jantzitxe, konpontzera kalefasinu eta pentsetagat hori oso oso gauza aberazgarri zidala, herriko enpresa baten herrixen bizitzi olako gauza batzuetarako baintzet. Euskaldunak ba, koarrila mundukoa gera, eta egia da, Koprezin bertan ba, nola baiteko koarrila bat sortzen dela, eta askotan hemengo lankidekin, herriko koarrilako lagunekin, baina harreman senduagoa daukazula. Eta ba, ez da herri hundixe, eta orduen uste dut Kopresik aurten beste urte batzuetan mela hundu izen dago, ez da eus askotan, baina aurten herrixekin total bolkau dela. Orduen ba, gauzaik importanten txugunak egon dienak izen dira, Andramaixetan ba, beti oten da, 75. Itzulia, oso zarra, eta ba, aukera hortan Kopresi lagundu dau. Long ago when I was younger, I had drive and I had hunger, I was wise, it's my demise. But the visions haunted me, so was littered with debris, and there was you, that I met you. Aretxabeletari begiratu zaio eta Aretxabeletari galdetu zaio ea nun lagun dezaken Koprezik bere kultur eta kirol ekitaldietan. Eta berak, Aretxabeletak berak eskaini du aukera. Uste Kopresik ba, herri mailan intentu eduki daula eta lortu daula nire ustez oinarte, ba, herrixei ekitaldi holan bastante berezi zamarra dien ekitaldixetan laguntzia. Enpresa bat nahiko fuertia eta ba, momentu honien, eta uste dut herrixe ba, toki askotatik bizeten dau laguntzai eta Kopresi buru belarri bolkau da atxabaltako herrixekin laguntzen ekitaldi holan fuerte zamarra ibentzat. Zegoen Aretxabeletako herrian Koprezi ezagutzen ez zuen jende asko. Orduan, ba, kanpoan bizi ginenak,
Koprezi ezagutzen ez zuten ere txabaletarrentzat eta guzti horientzat ba, aukera bat izan zen. Eta, desde luego, balorazioa erabat positiboa izan da. Erabat positiboa. Se aceptan regalos, pasteles. ¿Qué más le gusta, compañera? Ahora nos vamos con este tema, algo muy mexicano, esto que es Juan Charrasqueado, para que se pongan a bailarla también, como no, si no la quieren cantar. Bai, ba, bueno, barbakoaren historia ba, pixkat Mexikori begira egin zan. Argazkiak ere erakutsi ziren, herrialde guztietakoak, fabrika guztietakoak. Fabrika eta fabrika horietan dauden persona batzuenak. Pintxoak ere herrialde desberdinetakoak izan ziren, guk dauzkion plantatako pintxoak jarri ziren. Mundu mailan nola zabalduta gauden, ba, munduari begirako ba, ekitaldi, ba, bueno, xume bat egiten saiatu ginen. Ba, egun berezia, egun berezia. Lehendakari etorri zana, Altzaretako alkate zie, Fagorreko dirigentiek etorri zien, Koprezikko representantipe bai, lehendakari, gerente eta kontseilu errektore eta direktore danak. Eta, bueno, ba, gauza oso instituzional bat egin genuen. Gero niretzako pabelloi berri horren inaugurazioa ere oso garrantzitsua da. Teknikoak garenak asko disfrutatzen dugu olako maila teknikoarekin eta garbi daukagu etorkizuna hortik datorrela eta orduan guretzako ba, poz handiko eguna izan zen danagatik, baina baita olako instalazio berri batzuk inauguratzen direlako. Pabelloi honen bidez, Atxabaltatik etorkizuneko erronkei aurre egingo diogu. Zorionak Koprezi, zorionak Mondragon Korporazioa. Koprezi asko izan da historian zehar Aretxabaletarentzako eta Aretxabaleta garrantzitsua izan da Koprezirentzako. Orduan, nik kalearen izen emate hori ulertzen dut ba, bien arteko ba, errekonozimendu bat bezala. Gerora begira, hor geratuko den errekonozimendu bat. Hori eskenien gure atzeti datozen dendako be, hori betiko hor geldituko da, eta neutako oso politia, oso akuerdo politia. En realidad no hemos parado de tener crisis. A nivel del mundo, no hemos parado de tener crisis. Digamos que a nivel local, cada uno en su sitio, lo vivía más o lo vivía menos. Pero cada X tiempo viene una crisis y nos golpea sistemáticamente. Y cuando no nos está golpeando aquí, está golpeando en otra parte del mundo. Eta gero, aipatzeko da ere bai, naiz eta partaidetza haundia ez izan, atxaldean izan zen txarla. Joakin Aguadok emantzikun txarla, benetan oso interesantea izan zen. Eta aurrera begira nik uste dut olako debate edo analisi edo ez dakit. Erreflexioak, olako erreflexioak behar beharrezkoak izango ditugula iruditzen zait.
etzan gauza hundi, hola berezi, berezirik egin, baina ba, egie da hainbat bideo izan zirala. Asamblearako ingauen olako eskez bat, eta ba, bueno, nire bokailu etxistorrana nahiko famosu izen zan. Ondoren luntxu txiki bat eman genuen, eta aitzaki nahikoa izan zen jendea asamblea ondoren geratu eta pixka itzaiteko. Eta nik uste eta aurrera begira ere, ba, mantentzeko moduko ideia izan zela. Este año es excepcional, porque se cumple el 50 aniversario de Coprecio. Estupendamente. Estupendo. Bueno, ba, larrei luzetu barik, gure nauke, bueno, esan, Kopresik sei herrialdetan daukela plantak, eta gaurko kontzertuen ingula halako sartu urtentxo bat horrek sei herrialdeotan. Aurrera! Ez da erresa enpresa batek 50 urte ospatzea, eta ez da bat ere erresa 50 urte ospatzen diranean, ba, enpresak osasun on hau izatea. Esan dezakegu dala, 50. urteurrenaren ospakizunean, ba, ekitaldirik nagusiena. Neuretako segurutik izango da azkenengo ekitaldixeko presine parte hartuko dena, eta neuretako be, ba, naiz de egonez horre hasierako jendien artien, niretako be izeleike, bueno, eurekin batera izeleike agur bat, aurreratuteko agur bat. Oteizak esaten zuen, remar hay que remar, mirando hacia el pasado y hacia adelante, no? Ba, asamblea honek kutsu hori izango du, ez? Lehen aldira begiratu, lehen aldiko pertsona horiei errekonozimendu txiki batekin, eta etorkizunera begiratu gure plan estrategikoarekin. Thank you.
iruditzen zait importantea dela, bai lehen aldira begiratzea, baina egun hauetan oso importantea da baita ere etorkizunera begiratzea. Ordun, nik egun hortatik ba, emozio pixkat espero dut. Ni bakarrik espera dut, ba, bueno, bat baino gehiago malkotxo bat, negartxo batzuk botatia, baina posez, ez da izela izen inoke tristurarik, izen da izela, eineko lana inbeste urtien danok gozatu eta posakin hartzeko izen da izela. Yeah.